Y para uno con esto y las tutzapelen kanalera ongetorri bideo honetara eta kasu honetan bat azaltzen gatoz informazio izan beharko litzateke hasi berri bazara Total War Warhammer heltzeko. Lehenengo fakzio moduan esango nizueke Total Warhammer izango litzateke ipotxak hainbeste fakzio dut aurkitzen eta zergaitik ipotxak azteko ipotxak ipotzen armadikuz ikusten duzuen moduan unitate mota berdinekin hau da ipotzak batez ere infanteria eta setio makina dituzte beraz basiera batean funtzionamenduak ikasteko eta abar oso mesedegarria da gainera defentsa aldetik oso armada edo fakzio eraginkorra da gero ere badaude makina egaldunak baina gehienez infanterian oinarrituta dagoen armada da armadura kontuan izan da armadura handia daukaten unitateak dira 85, hemen 125 baina armada guztia dituzte indartasunez aparte kasu honetan resistentzia handia eta euren posizioak printzipio son utziko diotenez alde horretatik arazorik ez duzu izan baina hori gauza positiboa gauza negatiboa esango nuke ipotzekin izango litzatekeela mugikortasun falta itzela dutena beraz beste armadak saldunak eta unitate azkarrak baldin badituzte arazoak izango dituzu eta unitate azkar horiek geldiarazteko dituzu unitateak hiltzaileak dira ipotzen artean azkarrenak direlako eta gainera ez dute borrokatik egin hori lehen fakzio moduan bigarren fakzioa alto elfoak izango litzateke kanpaina jokatzeko esango nuke Tyrion dela aukerarik onena batez ere hasierako tokia oso leku erosoa dela esan daiteke eta daukan infanteria hasierako txandetarako nahiko eraginkorra dela esan daiteke izatez lantzariak izatea lantzariak izatea oso garrantzitsua da elfoekin herrialdea mantentzeko eta gero egia da agian gero lantzari hauek normalak zilarrezko guardarekin aldatzea askoz ere hobeagoak direla eta baina hasiera batean lantzariekin kasu honetan Tyrion baina Tyrion ez gabe objekturik gabe oso garrantzitsua da eta gero arkulariekin agian kanpainan armadura hau duten arkularoekin nahiko lan onak egin aldituzu eta gero ere zendugarrezko gauzak dira hasiera batean dituzun unitate gehigarri horiek uste dut Tyrionekin direla horren ikusiko dugu hobeto baina
baina kanpaina berri bat ez gara hasiko. Agian tirorekin hasteko aukera bortizaren begi izango litzateke. I am Tyrion, heir of Anarion. Vale, ahorita decía que izango litzateke Phoenixa eta artilleria, beraz, setioak egiteko txanda berdinean erasotu alizateko oso eraginkorra da. Horreak duzu beste txanda bat itxaron behar erasotu izateko, hauek ongi babestea garrantzitsua da. Eta hipotzekin hemen jolastu behar duzula. We must preserve this world. Azteko aukera ziberrientzat behar bada litzateke, baina baduzu hasieratik katapulta bat eta kontuan izan dale ondoan dituzun etxeia korpoak direla nahiko min egiten duten horietakoak, gero baiesteroak bere lana nahiko ondo egiten dutela, gainera armadura potenta daukate brontzesko eskutuekin eta beste proiektil unitate jaurtiketak euneko 35ean gelditzen dituzte eta gero maiujoleak edo maiulariak batez ere bere egiten duten minengatik eta ikusten zuen moduan ipotxak bere askartasunean ere ez dira oso onak eta gainera ipotxak daukaten gauza onuragarri bat dela eta gian bestuien fakzio batzuek agian aurkoek edo gitzakeak ez dituztena da, nahiz eta proiektil unitateak izan eta orokorrean beste unitateen kontra, proiektilak ez dituzten unitateen kontra oso eraginkorrak ez diren hauek behintzat gehiago iraungo dute. Beraz, esango nuke bi fakzioak direla hasi berriak baldin bazarete aukeratu beharko zenituzkenak. Beraz, espero dut bideoa gustuko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago